Generaman denbora, aspaldianik ari ginen pixkat areto berri baten atzetik, hori dela eta horreko legealdian lokala erosi zen bebekara, eta gaur egunean badaukagu zabalik. Gaur aurkeztu dugu torrene areto berri hau, areto honekin nolabait osatu egiten dugun herrian daukagun esposiziorako eskaintza, eta kasu honetan ez bakarrik osatu, nik uste dute eskaintza honekin salto kualitatibo importante bat ematen dugu latzken batean, areto moderno baten aurrean gaudelako oso ondo kokatuta dagoen areto baten aurrean, torrene kaleko argortako erdigune horretan, irizgarritasun guztirekin, eta beraz nik uste dute ekipamentu kulturalen arlo honetan beste salto bat ematen dugula modernizatzeko helburu horrekin. Gune nahiko zabala da, hemen dauzkagu 200 eta piko metro karratu erakusketak egiteko, badauzka ere beste batzargela eta beste gune batzuek beste erabilpen batzuk emateko, baina azken batean nolabait gure artisten zerbitzurako eta ez bakarrik kulturarako, baizik eta beste erakusketa mota batzuk egiteko, gure proiektuak erakusteko eta baliogarria izango den areto berri bat zabaltzen dugu, badagoia zabalik, badagoia erakusketa bat hemen ikusteko moduan, eta jarraitzen dugu azken batean gure ekipamentu modernizazio prozesu horretan, kasu honetan kulturaren arlo importante honetan. Komentatu duzu kulturetxeak kudeatuko duela areto, ezta? Bai, kulturetxeak kudeatuko du, orain arte beste aretoak erakusketak egiteko ditugu beste areto bezala, eta bai Milamontekoa, bai bere momentuan Erromoko euskaltegiaren alboan dagoen erakusketa, eta kulturetxeak beti egiten duen bezala, nolabait alde horretatik lehentasuna ekiko dute gure herriko artistek, baina zabalik egongo aukera ere, noski, kanpotik etorritako erakusketak ere bertan azaltzeko eta egiteko ez da.